Kaixo, erakutsi nahi dizuet Luberriren bersio berria, Luberri 2004 bersioa, eta zentratuko naiz batez ere nobedaetan, alegia 1804rekin dituen aldeetan. Alde batetik ikusten dugu panelo akarra daukala, beko panela desagertu da, eta irekita dauden aplikazioak agertzen dira hemen goian. Komentatu nahi dizuet, oso memoria gutxi erabiltzen duela, normalean 800 mega, guain grabatzen ari denez gehiago, baina normalean 800 megakin abiatzen da. Eta goiko panelari ikusten badugu, agertzen da erabiltzailearen izena eta betiko moduan itzaltzeko aukerak, hemen betiko lez ere audio aukerak, konexioak, eta hemen nobedade bat, hemen agertuko zaizkigu montatuta dauden unidadeak, kasu honetan sareko unidadeak. Ja ez dira agertuko hemen lekuetan, baizik eta hemen, karpeta partikulara, orokorra, irakasleak eta ikasleak. Eguneraketak, txostenak, eta hemen ere beste nobedade txiki bat da, hemen agertzen direla erabilitako azkenengo fitxategiak. Ikusten dugu, data eta ordua hemen erdian, hemen irakitako aplikazioak, eta gero laster bideak Firefoxi eta arakatzaileari. Fitxategien arakatzailea guain ja ez da Nautilus, da Nemo, oso antzekoa, hemen itxuraz ikusten dugu karpeta lokala, karpeta sarekoak, nobedade bezala, gustokoa izan ezkero badauka beste ikuspegi bat, dela adarren bidezko ikuspegia, alda daiteke, ikuspegi hau, edo Ubunturen ikuspegi tradizionala. Aplikazioetara pasatuta, guain zerrendan agertu beharrean agertzen dira grid edo matriz batean, hemen bilatu daiteke izenagatik aplikazioa, bide batez ere agertzen dira itzaltzeko, saioa amaitzeko eta blokeatzeko ikonoak, eta kategoriaka aztertuta dugu bulegoan, betiko moduan Evinzet, Egutegia, LibreOffice eta, importante, Master PDF Editor PDF-ak editatzeko, Journal++ oso garrantzitsua arbelan erabiltzeko eta klase telematikoak bideokonferentzietan erabiltzeko, oharrak egiteko, gehigarrietara pasatuta, dugu klasikoa Free File Sync, fitxategiak sinkronizatzeko, Ksnip pantalla argazkiak egiteko, eta genome mapak ikusteko. Nobedade bat da, USB sortzailea, guain ja ez dagoela sistemaren tresnetan, baizik eta gehigarrietan. Orduan, ISO irudietatik abiatuta USB-ak sortu nahi badugu, orain gehigarriak USB irude idazlea. Plater nagusia noski da hezkuntzakoa, eta hezkuntzan daukagu, nobedade bezala, Foliate EPUB liburuen irakurgailua guain ja euskaraz daukagula, bestetik klasikoa ere Gcompris, bersio berria, GeoGebra, Heimer konzeptu mapak egiteko, hau ere nobedade bat da, Calcium kimikarako erakusten du elementuen mapa, eta badauka molekulen editorea, hau ere nobedadea, Caprouch zatikiak, zatikiak lantzeko programa bat, K-Geography, mapak lantzeko oso
aplikazio interesgarria, hauek danak euskaraz, eta mekanografiako cutouts, eskemak egiteko minder, gero Scratch Online, Stellarium bueltatu da, Luberrira, eta Tuxpaint ere txikiek marrazkiak egiteko. Irudiaren aldetik, badaukagu nobedadea, irudi marrazketa simpleak egiteko, Linux Minten Drawing programa, euskaraz, eta oso simplea, oso intuitiboa, eta gero noski, gauza komplikatu egoetarako, badakagu GIMP, Inkscape, LibreCAD, Sweet Home HD, beste aldaketa bat da Getum argazkien editorea horren ordez Pix daukagula, oso antzekoa, gero picker bat, color picker bat, color hautatzaile bat, eta Pix noski GIF animatuak egiteko. Jokoen aldetik tipikoak, soinu eta bideoan, daukagu klasiko bat Audacity, zelulai dela reproduzitzeko bideoa, Handbrake bideoak konbertitzeko, formatu batetik besteete, edizioaren aldetik daukagu Kdenlive eta Open Source, Kdenliveen azkenengo bertsioa, musika partiturak editatzeko, Muse Score 3, OBS Studio, grabazioa, irrati eta bar, ritmos musika reproduzitzeko, VLC tipikoa, eta Bokoscreen bideotutorialak edo pantalla kapturak egiteko, hain zuzen ere, erabiltzen ari naizena bideo hau egiteko. Gero dugu obespenak, interneten, nobedadea da navegadore bakarra dagoela, Firefox, Chromium ez da kabitu, distribuzio hontan, baina instalatu daiteke behin Luberri instalatu ondoren, Chromium zaleek posible dute modu errez batean Chromium instalatzea. Baina oso handia zen, oso handia da, eta Luberrin ez da kabitu. Redmina kontrolatzeko zerbitzaria edo horrokorrean urrutiko ordenagailuak, eta gero Thunderbird, eta web aplikazioak, sistemaren konfigurazioa, eta hau da pixka bat itxura, lehioen kontrolak ezkerrean daude, izteko, minimizatzeko, esan behar oso ondo funtzionatzen duela lehioak izkinera eramatea, baina utz egin dit, esker, eskuin, eta hau da Luberri 20.04 bersio berria. Venga, hurrengora arte.